Espalak jaialditza da, dantza tradizionala ingurun antolatutako jaialdi bat, baina irizpide, normalian erabiltzen dena zaparteko desberdina daukan. Hau da, egisa da nazioarteko dantza jaialdizetan, folklore jaialdizetan bilatzen dela beti desberdintasuna. Zenbat eta gauza exotiko haua, desberdin haua, orduan eta ikusgarri xaua bintzatzen jako. Eta hemen justo, ez dut zango kontrakua, baina jolasten dugu kontrako irizpide batekin. Eta da, naiz eta urrutira jun, saiatzen gera, amankomunian elkarrekin bat egiten daben elementuak bilatzen, koinzidentziak, berdintasunak, antzekotasunak. Espalak dantza tradizionalen nazioarteko jaialdiak bere 7. edizioa bete du. Iruñako Duguna dantza taldeak Eibarko Kezkak eta Iparraldeko dantzarien biltzarrak antolatuta, Baionan, Iruñean eta Eibarren egun banatan dantzak kaleak hartu ditu. Tenerifeko, Kataluniako eta Euskal Herriko probintzietako dantza taldeek norbere jatorriko zinta dantzak erakutsi dituzte. Guztira 8 dantza talde, guztira 8 zinta dantza. Aurten jaialdisa zinta dantzen inguruan antolatu da, orduan bilatu dituguna da, beste toki batzuetan itzen dian zinta dantzak eta struktura horri erantzuten diotenak, makil luze bat, zintekin handik txintxilik auta eta horren inguruan itzen dian dantzak, Orduan, egitura hori bera, berdina da, iadanetan, baina hor inguruan gero zer egiten dan, da aldatzen da, musika aldatzen da, kolori aldatzen da, jantzitxak aldatzen dira, pausuak eta hori da pixka jolasa. Europan eta Ameriketan ere, ia toki guztietan dantzatzen dira zintadantzak. Eta Espalak jaialdiak, hain edatua den zintadantzaren adierazpen askotarikoak eta tokian tokiko nortasun ezaugarriak ikusteko bidea eskaini digu. Alegia, hemengo eta hango zintadantzek zein antzekotasun eta zein desberdintasun dituzten erakutsi dute. Zintadantzak egisa zen munduko toki askotan itzen dira. Guk hemen Euskal Herrian ezaguna dira, Frantzian ere bai, Espainian, Portugalen, Italian, toki askotan itzen dira, eta gero mundu anglosasoian ere oso zabaldua dira maiatzaren bateko festen inguruan. Guk aurten ekarri dituguna dira, pixkat kultura nahiko bitxiak dianak eta mota horretako dantzak dituztenak, adibidez Kanarietako kultura. Naiz eta, estadu edo politikoki Espainia barruan egoan egisa da, Kanariak badaukala nortasun kultural eta folkloriko berezi bat, eta hori oso interesanti iruditzen zitzaigun zintadantzan ere agertzen dalako, hango zintadantzetan. Kataluniako festa total edo integral bateko zintadantza bat ekarri dugu, Larbos herrikua eta bertan da festa da itzela agertzen dira festako elemento praktikamente gehienak, diablesak, makildantzarexak, kastelersak, pastoretzak eta tartian balde gitanz edo ijituen dantza izango litzatekena. Horien artean nola ez Euskal Herrikoak ere bai.
folkloreak neurri horrela ikusi ezkero erakusten diguna da gaur egun pentsatzen dugun hori, hau da, modak toki batetik bestera erraz zabaltzen diala, lehen ere, igual ez hain erraz, motelago izango zela, baina berdin barreiatzen ziala toki batetik bestera, eta hori, bueno, hain zuzen ere, Burdinaroko edo neolito bukaeratik Burdinaro bitarteko megalitoen zabalkundeak ere oso ondo erakusten du, neolitoa beraren kultura bezala zabalkundeak ekialdetik mendebaldera erakusten du, eta hoiekin batera edo hoien kontrako norabidean ez dakigu bestelako kultura adierazpen ahosko edo bizidunak, eta tartean gure dantzak eta horiek gure festak ospatzeko moduak aspaldidanik batetik bestera zabaltzen joan dira eta herri asko eta asko dira konpartitzen ditugunak. Simbologiari buruz interpretazio lerro desberdina daude, normalena edo zabalduena fertilitatearekin edo emankortasunarekin lotutakoa da, eta horri agertzen da maiatzaren hasieratik ekaina bukaerara, San Juan bezperara arte oso ohikoa izaten da, ez? Usta biltzearekin edo usta biltzearen hasierarekin aro aldaketan, nekazalaroko aro aldaketakin lotutako festetan oso ohikoa dalako. Horrekin batera, horrekin lotuta guk irakurri ditugun gauzetatik Juan Antonio Urbeltzek egiten du proposamena bastante interesgarria eta plantatzen dabana da, azkenean zintadantza bizitzaren eute lan hori, adierazten duen dantza badala. Izango lirateke bizitzaren enborra da zinta palo edo zinta makilla handi hori, eta horretara gure zilbor estetik lotuta gaude, eta bizitzan normala da bezala batzutan albora, bestatuten eskerrera joan behar gera egiten, eta paretik datorrenakin kruzatzen eta kruzatu ala gure soka, bizitzaren soka horiek lotzen dijuaz, eta puntu batera iristen denean gure bizitzaren erdigunera iristen gera eta hortik aurrera askatzen hasten da berriz ere, eta goiti bera gatoz azkenian zinta askatu eta eriotza iristen den arte. Bizkat berak horrelako simbologia proposatzen du eta polita da, ez dakigu benetan zeinek funtzionatuko zuen garai batean edo zerk eman zion sorrera dantza horri, baina benetan polita da. Espalak jaialdiak hasieratik eduki du didaktiko izateko borondate hori eta batez ere topiko faltsu batzuk hausteko, gure folklorearen bakardade edo ezin konpara ezintasun hori, espatadantzekin hasi ginen eta pentsa zer baino euskaldunontzat espatadantza gure festa baino, eta lehenengo Flandriatik, Anberesetik, Antwerpenetik etorritako lehen espatadantzariak ikusi genitunean hemen, eta goiti bera euskal espatadantzaria bezala jantzita eta espatadantza dantzatzen oso modu antzerakoan, bere txintxarri, erropa zuri, gerriko gorri eta abarrekin, hasi zian apurtzen pixkat topiko horiek pentsadarazten gaituztenak gure folklorea dela bakarra munduan, eta konpartitzen ditugu gauza asko, eta badauzkagu gure ezaugarri propioak ere baina horrek ez du esan nahi erabat goiti bera bakanak edo bakunak direnik gure dantzak.